Gezurra dirudi, zenbat denbora pasatu den. Haizeak eroan ditu hainbat gauza. Haizeak? Bai, bota haizeari errua. Areazko erlojuak gainean azpitik begira. Hori da, begia. Zer, bekarriz betetako ondartza? Ez, begia, bakoitzak bere egia. Autoen gainur, legia. Egia berdaderoenak, ametxetan. Ezin diezu ies egin, ames gaiztoak, lotxak, beldurrak. Pa, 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 pa. Beti izan zara oio guzti bat. Txikitan, handia izan nahi nuen, orain, beste norbait izan nahi nuke. Bazure akatsak ez ditu ezkutatuko makillaje ziztrin batek, mesedez, azze piura. Zinean ikusten nituen superheroiak bezala, hori nahi nuen. Zine? Telebista handi bat, eta telezaborra bada imaginatu zen mokordo pila zine aretoetan. Baina ez esan ez zela ederra izango egaz egiten ikastea. Nik nahiago dut lurra oinekin zapaldu. Zuk segi, segi amesten. Azken finean nahi duguna izateko eskubidea zor diogu gure buruari. Horretan arrazoi duzu. Itsasoaren besteko egia da hori. Ja, gezurra dirudi.